Ostirala, barikua, zigoriturri eta Patrizia Biteli hemen txorienen bi errezeta oso goxokin gatoz aztie bukatzeko. Gaina, zuk 2.0 bertzio ekarri diguzu zure errezeta batena. Hau da, dago bat parmigiana dimelantzane, hau da, euskera esolan esposu lertzen, albergini parmigiana. Bai. Eta da, errezeta bat oran tradizioz itxena da, nik omen txorien ustote jogula, ez? Nintzen duen. Daulako, lasaina antzerako bat, geruzak pasta izan biharrian, izaten di, albergineekin, batzuk frijitxu, beste batzuk plantxan itxena guenak, eta gero gazta, tomatio eta albakekin doienak, laban. Maia lengo unean bertsio hau ikusi nauen holan, bastakit, holan berriztuta bezala. Bai. Eta doia, alberdegini holan frijituta zabalik eta gero saltza desberdinekin. Oh. Osa, ez da geruzaka, baina, bueno, zaporia eskenean badauka gaztana, badauka tomatiana, alberdeginiana eta talbakana, bai. Orduan, hor dau. Beste hain zen duen, Tupper Club, Club del Tupper programarako egin nauen, bueno, irabazi, nauen. Ba, hombre, claro, a ver, nik benetan, nik karrerak irabazi ditu, baita, korrika, eh? Ja, ni, baina nahi desan, itxuen erreinua begi bakarra errege. Ordan, a ver, aurkarien arabera. Medioso! Bueno, kontak batzu zela ningoten errezen. Bota bertxua! Lehengo ingot albergina laukitan zatitxu eta ondo frijitxu. Bitartian ingot tipula erregozi eta gorritxuta dauenean tomatia eta albergina frijitxua gehitxukot. Akur bat kozinaukot eta birrindu ingot. Albaka galdarrestatukot, oliba olioakin birrindu eta hori bebai gorde. Eta esne gaina berotu, gazta birrindua bertan urtu eta gorde bebai. Azkenik albergina bat erditik ebaki, laukitxuak intak guztiz frijitxuko eta lehortzerakoan oinarrixan tomate saltza jarriko, gazta pur bat gainetik eta gero gazta saltza eta albaka saltzakin zerbitzatuko. Berez... Ondo, zure lehenko eta postrean nire kontu. Hori da, ez dakit haue ingo ba nahuen, irabaziko nahuen, baina bueno, ikusiko da. Zior baietz. Ikusiko. Ez duda iten duzu. A ber, garrantzitsuena edo zein, mundu ondan, ero bizitza ondan garrantzitsuena da, Patri, norberan gan sinistia. Ah, pentsatzen parte hartzia. Batzuk... Ez, parte hartzia, ez, espazio irabazi behar. Gatzaiek hori beti, ez? Gatzaiek esan dabe. Garrantzitsuena parte hartzea da. Bai, eta umei hori irakutzi behar zaie, eta nik ulertzen du, baina, bueno, gu beti zaietu behar gara irabazten. Pero, hori, irabaztea, claro, kontua da, hori beste asmatu zuenak inoiz ez zuen ezer irabazi. Irabazten duzunean zerbait, ba, alezeko lako liburu bat iatzi aldo, honena parte hartzea da, ondo pasatzea, lagunekin anjun paseatzera, beho bilati donostira lau ordutan ibili, ikusi tokiak, ez da izer. Ondo dao, bai, oso ondo. Baina irabaziko baluk egunen batean, ordu betean ingo baluk etarte guzti hori, ba, esango zuen, ostra, hau iraztean ondo dao, hemen, jende guzti hori niri txaloka, eta, ja, autoestimarako, bueno, ba, denian irabazi zeinez, irabazi nahi dut esan bizitza ondan, oso garrantzitsu dela, norberan sinistea, ba, nahi eta nahi eskoa da, eta inorrezta inor, baina, oza, ez gara, ez, ainoenak uste dugu moduan, ez aintxarrak uste, ez da, ez? Hor da, bueno, aurrean. Eta benetan, oza, lehen brometan hau izan, baina benetan, oza, parte hartzia da, nor, oza, da garrantzitsuena, eta askotan, oza, zuri gurozu gainditzu, oza, gainditzu, ez? Ba, norbena irabaztea nahikoa da. Hori da, kiroletan eta nik jogan asko esaten da, jo, ba, ez behitxu zure taldekidei, bakarrik, zutan fijau da, ziur, ba, atzo baino hobeto egingo zula gaur edo igual ez, baina bueno, tendentzia badoia ba apur bat hobetzen da. Askotan ikusten duzu zure burua da, joe, igual orain dela urte bat, nakixen hau itzen eta beitu. Gaur itzen da, ba kristeneko solturiak eta horregatik azkenean hobetzen. Ba, bueno, beti aurrera. Hobetzen. Hori da, bueno, jende asko galdetzen dit, ez? Ba, gaur egun modan dagoen lasterketa luze holako ba berdin zait, mendiko lasterketa luze bat zein Ironman bat erolako erronka luzero hoiek, ez da, jentia, segati da horren besterako afizioa. Ba, hor berdin duela, lehenkoa iritsi, hogei garrena, eun garrena, ero irure eun garrena iristea. Ja, bukatze utzak bakarrik horrelako erronka bat, ba, ez, noberaren buruari jartzen dion erronka bat dela, eta bukatze utzak, ja, ba, garaipen badelako, ez? Aurrekoan izan zan. Modan dode. Baina, hilabete edo, aste batzuk izan zen, Bilboko gabako... Ah, nahitz maratona, bai. Nahitz maratona, eta badau 10 kilometroko bat. Eta, bueno, bagu gauzenan afaltzen, eta zoztan lagun batek, nereak. Jo, ba, bagitzu nire itxakin bidagora korrika hor. Ezen, jo, baina zure itxak korrika itxen dago, edo, normalen urtetena, eta
berak ez zaukala ideia ipez. Esaten dago, jo, ba, bixalgo isian galdetuko zata bere entrenau dauen, edo, ze harritzu dozta pila bat. Eta horrengo egunean galdetuzotzen, oza, galtu notzen da, ze nire zure itxa ez da gize, eta nire itxa, ba, bueno, geratu zen 6.000 pertsonatik, 5.000 saspireun. Eta ze bine, eta gudan ojo, baina, eta ez ebe entrenau barik, holan, lagunek esan sotzien da, da puen zan. Berotuta eta gertu. Eta nire zabien, jo, zelako lotza ez da gize, ez da gize, eta nik lotza. Osea, baina karreria bukatu inzauan, da 5.700 garrana, korrika inbedia ez ebes, nik kristoneko gauzia pentsatzen. Zuk uste zu, 5.700 garran geratu dana, lotzarik ero sentitzen dauen ero ez, hor geratzearen junda, ondo bat, eta, ez dakit, lasai, ez dauka, eta hori, duela, bueno, nahi maratona, osea, hiru aste hilabete ero izan zen gutxura era. Eta hor, bukatzea neikoa da edozein lasterketa, eta hor, bueno, bakizue, bakoitza bere erronkak, ze 10 kilometro egiten dituenak, 10 kilometro egiteko entrenatu du. Ez da berdina, ba, agian, 40 entrenatuenak, 10 kilometro egitea, agian, erresa, kakotxartean irudikutuko zaio, baina ritmoak ez dauka ze ikusirik, 10ean asko azkarrago zoaz, 40ean baino, orduan, hor ere sufritzen jungo za, kontua da, 5ean, 10ean, 40ean, zein, 200ean, sufrimendu antzekoa dela, eta beti juten gala holan, limitean, baina era berean gozatzen, ze hori badauka, ez? Kirola ero korrikak batez ere, ez? Gozatzen duzu da. Ni oso korrika salia gisa za. Ja, esan egun baten itzaiten berekin padrita zaite. Zati ez da joten korrika. Ez zaidalako gustatzen. Hori da arrazoi bakarra. Ez bazaizu gustatzen zerbait, derrigortuta gauza keitea, Ez da, gimnasio zarian ez da, gimnasio gustatzen gati biltzi baina. Betxo, ni gimnasio. Beste batzu ez. Hemen txe, gure... Parmigiano 2.0. 2.0 erako, orduan, hau esagotzu dut, lehenengo aukero ingo duguna da, zabaldu erditxik, frijitxu, ondo, eta lehortzerakoan botako saltza bat. Eta saltza hori izango da tomatiana, baina tomati eta albergineera emango dugu. Orduan, horretarako bidea dugu... Hau izango da, berrindu ingo zorri. Hau da saltzan oinarria, bera, bai. Orduan, ez da bakarrik tomate saltza izango, baizik eda tomate eta albergini saltza. Vale. Orduan, horretarako... Hau, bueno, ba, utziko hemen, bueno, frijitzen edo apurtxo bat kosinatzen ondo, eta bitxartian sartaginean, ingo, ba, tomate saltza baten oinarri jaskenian dela, niretako edo nire txian betianik, tipula. Vale. Ba, hau oso arabiarra izango zen, albergina eta tomatea oso hori pure ero untagarri hori oso ikua herrialde arabiarra kombinazio hori asko ekusten da. Ba, oso goxua datzen. Bai, bueno, herriak inigen da, bai, berdina, ez, hori da izena, eta ere espeziak aldatzen dira, baina bestela. Bueno, ba, kontua da, errezetau italiati datorrela argi daukagu, hegoaldetik, italiako hegoaldetik, batzuk Sicilia esaten dute, beste batzuk Napoli esaten dute, eta horre seguruenik jatorria izango zuen, lehen herrialde arabiarretatik, ba, zurgatutako errezeta bat izango dela. Hemen, gero, beti bezala, berzioak egongo dira hainbat, eskualdearen arabera, eta hori, ez da, gertatzen, hemen ere gertatzen da, eta errezetak guztiekin, bakizu, dana euskatela, bereien berzioa, eta norbenaren etxekoa beti izaten da normalean, goxoena. Pasatzen da. Ba, etxekoa ezain gozatela. Etxera, tirata. Ze gazta mota ekarritxuzu gaur patri hemen? Ba, bitxu gaur ekarriot parmesano gazta, bai, eta gero emmental gazta bat. Osa, ezkenean, parmigiana eta bai. Ere itxendosunean erabiltzen da, hori ez parmesano gazta, ba, saporia emoteko, eta gero beste gazta bat ondo urtzen dauenak, vale. Normalian mozzarella gazta izaten dala, bai. Ba, hori ezkenean, ba, emoteko no, urtzeko da poli-politxe itxeko. Baina guk, atzoko korondok korearretan erabili ginunez emmental gazta, ba, hori erabiliko dugu, azkenean bakitzu hemen, dana aprobetsatzea gustatzen dakula, da, bai. Bat aukitzen bau, ba, bitxu. Bota ez dengar zer, vale. Eta bai, horrekin egin jot. Bale, oza, azkenean mozzarella egia da, nik uste dut, Italiako bi gazta garrantzitsuenak izango zen, bueno, ba, hemen parmigianoa ero badaukagu, bai. Eta ero mozzarella, ez? Mozzarella, ba, berez bakizue, bufaloaren, ba, esnearekin egiten da, bufalana, eta... gaur egun, bueno, behiarenakin eta egiten dira, baina berez, 1986 urtetik hor jatorri izendapena badauka, eta hori bufaloarena izan behar da. Eta hau bada, bueno, bakizu ez, testurat ikusita, berez gazta freskoa da, ez? Eta garai batean, ba, hau bakarrik jaten zen, inguru, egiten zen inguru horretan, Gero trena Italiara iritsi zen, da hortik, ja, bueno, ba, garraioa eta askartu izan ez, ba, aukera zegoen, mozzarella gazta, ba, urrutiago, azkenean, ba, kilometro batzuetara jateko aukera izan zen, ez? Bai.
Eta gero be, bada aukera lehortu eta pixka ditego esaltzen dute, mozzarella baita hau birrindu esaltzen dutena, hori testuran eta kolorean bekusten da horre ja ontze bat daukala, ez, azkenin izango zen mozzarella bat hor gatzetan da pixka izaten dute uste dut, eta iten dutelago, iten dute ondu, gatz, mozzarella hori, eta hori birrindu alda. Bestia azkenien, desegin ingo zen, nik uste dut berrintzea ezin esko izango zela, mozzarella, freskoa. Mozzarella pila bat erabiltzen da dibidez pizzak eta itxeko, edo olako lasainak eta, dai. Eta saltzen daue pizzak itxeko, mozzarella bat, borobila, berezisa, eta askoz lehorra hua. Eta azkenien ze pizzai ez dotzazu bihar esetasuna gehitxu, ze azkenien bestela horiak eta horia apurtu itxen da. Orduan saltzen dago lako bola bat lehor lehorra, mozzarella dala, baina azkenien saltzen dago ba, kapoko gura barik. Ah. Eta gero hori aldozu jarri holan, ba, pusketatan, hau da xaflatan, edo aldozu birrindu bai. Eta horregatik, ba, zu, ba, soiaz, leku askotara, jatetxe askotara, eta zetozu, jo, segatik ez dago erabiltzen mozzarella freskua, boro bila, erabiltzen dago askok, bestia, ba, berritzen dana, bai, hori. Ba, hori, askota ez eta sunagatik izaten. Bai. Ba, hor, ikusten, berez, azkenien hori da gazta freskoa da, guk hemen oitxua da gaude ez, gazta freskoa, o deit, beti deitu izan diguna burgozko gazta, ba, antzean, ba, bueno, ba, familikoak dira, ez, horrek ikusten da, hau, normalean mozzarella paketetan, saltzen dute, aukera goten da baita terrina txikitan, baina beti bere inguruan ba, botatzen duen ez gasura horrekin, ero likidoarekin, ez? Orduan, ba, gure bengo betiko gazta freskoat, baina berez, egiten da, Euskal Herrian behiten da, bufalo gaztarekin, badao Bilbon, badao, ez? Enpresa batera Bilbo inguruan, egiten duela, baina behiarekin egiten dutela. Hori da behiakin, eta egiten dabe mozzarella eta burrata be, bai? Bai. Burrata da, azkenia mozzarella bat. Eta probatzeko eta oso goxua. Eta gainera hori itxen dut zia, ez dakite nola emoten dut zein zaporia, ze fabrikan egon nintzen maia, ja. Astuta, memori xatxaba daukat, eta boiurrak nintzen dabe bat. Ai. Ez dakit nola sartuko zein zapori, baina, ba. Hor, kolaborazio bat indute hauek, keiakoak, ketuak egiten dute, bai, ziozenak, eta egiten dute, burrata, izokin ketuarekin nastuta. Eta da, boa. Bomba bat. Bomba bat ez da, pekatu bat, bai, ze txarrena da, azten zara da jaten, eta etzarela gelditzen, eta orduan dena oso jaten duzut, azkenean, bueno, ba, burreta bat, pixkat olan koipetzua, eta mozzarella ez dain bat, pixkat, bueno, ba, proteina aldetik eta gehiago izango zen, esan egin koipetzu izango, baina burreta, azkenean da, olako, ba, gazta krema, krematxua deiten dela, eta mozzarellakin biltzen dute, eta hor, bueno, berezera nik aukera izan nuen, horre, Etxebarrin, bitxorreri ikusten nola egiten zuen berak, zeberak egiten du bere burrata, gaina egiten du barruko krema egiten du, ketu egiten du, ketu egiten du berak txingarrarekin. Eta gero, ba hori, nola, ba, mozzarella behin lortutakoa, nola lusatu egiten du, eta holako formia emoten, plastiko film, zukaldeko plastiko ematen du, pixka lodixaua, holan, lanteko arruan, gero barruan burrata sartu, bildu, eta moztu gura ize batzuekin. Eta ikustea nola egiten duan, boa, ikusgarrixa da. Bai. Ba, hemen txe, gure errezetiak jarraitzen dago, bagabitz, tomate saltzaitzeko, alberginia frikitzen, ontsio segitxuen ja. Bai. Etxun jaitxiko, jautziko, eta tipula, apur bat, ba, bueno, gorritxuta dagoenien aputxo bat geixau, botakotza tomatia, eta botakotza hau alberginia bebai. Bitxartian. Bitelia horrek osori joango dira laukitan, ero gero sardeskarek izapaldu ingo dozuz. Ez, gero birrindu ingo da, berez. Ah, birrindu, birrindu. Bai. Honi, botakotza tomatia eta albergin eta hori birrindu ingo. Ah, bale. Hori joango da, da gero, bai. Hori birrindu da, ondo, ondo, birrindu da. Ondo, ondo, ondo. Alegia, birrindu egingo dugula. Ez egin gortzen artean geratuko. Bueno, ba, ba, joien txiste bat eminamen, baina... Ez dut egingo, baina imaginatzen zuen zeinan. Sartu, bota. Bueno, Julenena baina txarrago besti, esango. Ez baina. Bueno. Hemen, politiko egizu zena ez da. Bentxe, gazta kasiko lan, birrintzen. Zer, gero inbigo guna da, saltza, gazta saltza bat. Bale. Gazta saltza, bai, azkenean, ba, haukitzen duzuen gaztak betxu guk. Hementxe, gaztan ipurdixa dauko. Bata, gazta batena, beste bat, parmesano gaztana da, beste bat, emmental gaztana. Hau da, hartu, ba, oskaiben dago zuen olan gazta pusketak eta horrek aprobetxa. Ose, azkenean, ba, saltza batein bidogu eta ba, gure dugu zapore hori gazta onduana. Baina, bueno, berdin jako apurtxo bat zein. Kontutan izan da, aldala, bueno, ardianak eta pixkat okerra urtzen direla, baina behianak eta obeak izaten dira lortako, baina bikain danak, eh? Ba, izan, normalien, berez errezetien nike, interneten topa dutena errezta hau itxeko, da bakarrik parmesano gaztakin. Dana parmesanoa. Dana parmesanoa.
Bai, eta esne gainekin. Orduan igual ez da holan testurian krematxu geratzen. Batzuk itzen daue Idiazabal gaztakin eta itzen dabenean saltzak, gero itzen daue irabiatu. Bai. Hau, bai, berda, batzeko dana, bestela erdi moztuta moduan geratzen. Bai, bai, osea naiz eta testuria emon moztuta dauela, gero gozua dago, jateko, bai, osea igual. Aldetik... Itxura nolan ez da hain politxa, baina bueno, ez da txartu dauelako eta. Bueno, ba, gure Idiazabal gazta badauka jatorri izendapena, eta baita Asturiaseko sagardoak ere, naiz eta Euskal Herrikoa baina txarragoa izan, ez da, guretzako, gurea, gurea, bueno, gurea defendatu behar da, eta, a ber, nik, a ber, ez da, txarra guero, txarra, obeagoa da, niri neuri emengoa gehiago gustatzen zen. Hola, nizan da, non igual? Ikusi zenion, han Meryl Streep dantzatzen hore gaitekin da. Ez. Zer, holan... Asturiesen egon da, jara izotzen holan, bueno, bera agurtzeko da dako musika tradizionala Asturiesekua, da gaita batzuk, da dantzari batzuk, da, hola, esan dantza, no? Hori, sinuaz, holan egon zan, eta igual, ari garretzen batzazu, ba, bera Asturiesekua nahi zen da. Bueno, baina guk ero, esan behar, a ber, baina... Ez, guk garretzen hemen, astigarrakakoa dala, onena. Patri, zuzenak izateko inbarko genu Meril, ekarri ona, dastatzeko hemengoa, eta gero, bere... Berak esatea, itxu bat. Hori, bai, berak esateko, ez, baina hemengoa probatu du, eta esatea, bueno, ba, betu, biak probatu ditut, eta hau ero bestea. Ni gehien bat, zahardoa, Asturiasen guk badukago jura, horre, Europako mendik atera joateko, bai. Eta han juten ganean, ba, zahardoa eskatzen du, eta han... Zuk, pentsatzen dozu, bai. Hola, intzen bozu, dastaketa itxu bat, aukeratuko zinula Euskal Herrikoa, nik ez berdin duko nituzke, hango eta hemengoa. Hemengoa gero bat dan ez dakit, zaitzar, ero astarbe, ero ez dakit nungoa, hori enuke jakingo, ero bizkaitarra, ero gipuzkoarran, hori enuke jakingo. Baina hango zagardo bat, eta hemengo zagardo bat, bai jakingo nuke. Eta nien naiz oso zagardo hartzen ditut, baina naiz holan zagardo etxian izaten duten horietakoa beti. Baina bai, ezberdintasuna nik uste du, nik badaudela. Hor, estaldean, zuek, ikusten baitu zuek badaudela, txorienabildua.eus, idatzi, eta esan zein den zuen gustuko, ni horren izartuko. Niri neuri hemengoa gehiago gustatzen zait, agian ohitura kontuak izango dira, Patre, hori. Eta gero hemen bai, sagardo desberdinak itxe itxustela. Niko indala bi urte ustez probatu nahuela honek, hau, frantzesa aldera gehiago jotzen dagoenak honek txikitsuak, da, euskal sagardoak enjakuak, honeko lan txikisak gazak inda. Baina zen, hau, xampanua metodoak inindako honek, ba, apardunak ez? Ez, apardunak ez. Bat, joan, tabernetan eta egoten diegolako sagardotxo txikitxo batzuk. Ba, ez dillo da estatu horiek. Ba, olako eta euskal... Baina hori sagardoa da? Hori sagardoa da, eta euskal sagarduakin einjakua. Eta oso, bueno, niri guztu jaten. Osa, enagoen olan hartuko egunero, baina... Eta zer daukate, apar gehiago? Osa, aparra daukate. Apar gehiago, bai. Apar gehiago, azukre gehiago. Bueno, osa, freska garri bat sagardoarekin indako, freska garri bat izan daiteke, deitu alzaio. Ez, da, eske sagardua da, baina beste sagardua. Beste mota bateko. Habitu, horren ez ditu da estatu. Bai, Euskal Herrian be, innovatzen da sagarduan munduan, tradizionala gustatzen dugu, baina... Ja, baina sagardotek iratzen nagoa zenian, zen nahi dugu, ankupeletik, txotx, menua betikoa... Batek buruak inurrak, jo, beti dauk kuadrian bat, hori itxen dabenak. Bizkaitxarrak izaten dut. Ez, bai, leku guztietako. Gora goten dira, atarra naparrak, iparraldekoak, hor, gipuzkoarek ez dira libratzen. Orduan nire kuadri egok izango. Bai, ez da libratzen inorregia da, bueno, ba, azkenean, bueno, ba, giro ona, alkola eta tartean dagoenean, ba, bueno, ba, jentea, kantuan azten da, euskaldunak oso apostu zalea garaan, eza, intxaurrak altzatzen aziko. Horrek ez dira zer ematen, orduan norbaite kupela bat altzatu nahiko luke, baina hori ere ez da kasua. Orduan bazeingo, ba, buruarekin intxaurrak apurtu, klasiko handi bat, hor trukoa daude. Abai, emon aholkuak, txorin eta rok, entzun. Bueno, ni dakit nire kontatu diratelako, nik ez dut olakorik, niri kontatu dirate olako apostu bat izala, eta bentaja ematen beste, ez da, bilbokoak olakaleku miozien, bentaja ematen, kontatu diraten, bentaja emateko ez da, ba, zuek txikiak eta nik handiak apurtuko ditut, eta beste, ba, baina, venga, bentaja, eta berai txikiak, eta nire beste lagun horrek handiak, txikiak ez da apurtzi. Haundiak oso arras apurtzen dira, txikiak ez da apurtzen. Eta uste bat beste horrek zeuskala txintxoiak hemen, ba ez dakit, amazazpi txintxoi holan bin, eta intxarra antzegoen oen diberai behira, zer, torri berrio, torri, tuba! Eta intxarra apurtzen eta bestiak, krak, haundixak errasa, epiguna hori izaten dira, normalia. Hori aholkutzen, oza, aholkua, haundiak aukeratu. Froga bat inbar bat zua, haundiak hartu, txikiak eman bestiai, txikiak beti, ez da kasua, gu oso xamurra garelako,
normalean intxaurretan mintzak gogorrak izaten dira txikiak. Eta barruan izaten dira. Bai, bai. En hau ikusiko hori saiatzen. Ba, post, betxo, ba, guk hemen urtero egiten dugu zaharrotein irtera deko itxeko epatrea. Bai, ba, Juan San urtean etzostien gombidatu, neri. Ai, egisa, ustra, Alberto, ez genioen abixatu epatriri. Ba, ez. Ta ingen duen. Ja, ja, ba, bueno, bueno Nik besta ez zutzu gombidatu, nire, nire zagarrotegi saiora, eh? Nintzen duzu, eh? Bueno, hau besu. Ningun amago zuen zagartate hiri badau bat. Bueno, ara maixon badau bat. Oso ona. Hala, zuria. Iturrieta? Bueno, bai. Iturrieta, da. A ver, Nire jo nintzen... Izan bada. Antxorienen agertu ginen, da kaixo, nire zagartotegi ikustere etorrenez. Da bera, Iturrieta, iturrieta zagartotegia, bista ikusgarriak, han horizoleko bista zoragarriak, eta han dago... Oso polita. No, da, beste apaisa, han eskutatu zana, Santi Cruz, ero ez da norbat zegoen bat, hau... Nik apaisetan, ez da egitezen. Ja, baina hau izazen, esaten da, gerlaria ditze zitzaion, hau karlista garaian eta Santa Cruz, edo, eh? Santa Cruz apaisa uste osala, eta angoko batean iskutatu eta egon zan, ez da, egia da, nik koba hortan egon da nao, eta bada, honain jarrita hemen egon zan, ez da, izaz, eta koba, bueno, bada, kobatxoa, baina... Toki, benetan, hobea horik ezin zuen aurkitu iskutatzeko oso ona da, baina egoteko tokia ez da ona. Ez da koba undi batan, baukazula nunetzan, nunzua egin, ez ez. Ano, erdi zutik egoteko tokia, eserita, asko jota, etzan da ezin da anegon. Eta kontu ez, erori eskero aurrean za, amildegi txiki badago, baina mini hartzeko moduko metro batzuk badaude. Bueno, ba, kontu zibilidan, lo egin bai, baina kozinatu zuen etxien, eta albada, errezta hau, probau, eta probatzen mozue, ba, hori, bueno, guri bidari, mesotxo bat, gustatzen alkula, ba, gizue. Hemen txe, Alberginia eta tipula, Alberginia lehen hau frijitxu indogu, ba, holan, kurruiskari egoteko da, bere zapore dana kataratzeko, ontxe, tomatia gaitxu, bai. Hemen, betxu, albaka, aukitzen da gauen holan asko, ba, ugari, botako gintxun, ostotxo pare bat. Eta horrek bai. Bai, emongo gustatzen zaporia. Baina gu, hauko gune zoran, kontauta, osto bakoitza gauta. Horre dana, dana berri txuzu gero. Bere izena da, nik dana bideoten ez, ba, holan jarriko. Vale. Orduan. Baina, lehorra estiu botako, Patri, lehorra zeiolako gustatzen, albaka gara. Ez, lehorra ino bezei gainera. Fabrikantia ibez, ez jako gustatzen, albaka gara. Ata egin bar da, sobratzen dana, eta freskoan lehortu eta venga. Ta diru eta nundik atrabi da. Hau, jarriko, sumotelian. Hau, yeah. Sumotelian dago hemen ez negaina, eta lehen jarri itxudan pigaztak. Baina, lehenengo, emmental gaztabe bai, ba... Osondo. Ba hori, eingot. Bueno, bueltatuko gara zagardora. Asturiasen, azkenean, bueno, ba, gertatu zei, eskaera behar baina, bueno, ba, eskaera undia dagoela zagardoarenan, eta, bueno, bertako izendapena daukana, behar du izatea, bertako zagarrekin indakoa. Mm. Asturiaseko orografia ero zautzen bauzue, bueno, ba, holako gukemena... Zagarrak azteko... Ba, han zagarrak, han arkaitz artien da, harri asko dago, benetan harri asko daukate, leku oso malkartxuak, eta ba, ez daukate, dagoen eskaerarako, bertan ez dagoela horren besteko zagarrik, ez orduan. Beti, egon ezen nien da, harritxo ez da, zaimen Euskal Reixan, hartzen da zagar dagoa, igual, ba, hori ez, zagar dagoan, hor, burrezko trianguluan, eta, ez da, nik arrasatein getxon ez dut ikusi jendia, zagardotekin poteatzen. Osa, ikusten dut, ba hori, zagarra garaian da holan ez, urtarrietik aprilera da, gune horreitan bai, baina bestela ez dut ikusten, eta Asturiasen noian bakoitzean, jendiek poteuan eta eskatzen dago botia kuadrien artian, ez da gize, baina hemen jaixetan igual, Santa Masetan, ez da gize, baina ez da ikusten gizta, ez? Hemen, ni goratzen naiz, durangaldean da zagarra bat eskatzen zen duen, da zagarra bat atatzen zizuten, da botia itxik, hori ni, etornitzen erren ningun eta zagarra eskatzen zen botia oso eraman barzen duen. Bai. Claro, ese es antes, bueno, gero, claro, hemen zabalik, ez da berdina. Ordan, eta hori ere uste dut, bai pasatzen da, baina oin hasi die ja, uste dut eskatu eskero tragua, sagardo tragua oin. Bai, bai ataratzen dizutela sagardo tragua. Pues gaina, baina ni etorritzen hasiran botilla. Claro, ba beste edari batzuekin konparatuta, sagardoa esan dezagun neiko merkeago dala, ez? Bai, ni suerte aujat, bueno, lehen turistekin eta joaten nintzen nian, bai. Ontxe badukan nire lekua eta beti gainera hartzen dut berdina, gurutzeta. Beti berdina. Eta ze? Zuzen nik zuzendari jaune behitzen diat, eta bera bakizu oso zahardo sal, batzun saldea dela, baina bai. Eta? Bueno, eta hori hartzen dugu beti, baina bai suertatu jal, ba, beste leku batzutara joetia, bai? Eta igual, ba, jo, edalontzi bat eskatzia, netako eta bikotean dako bi, eta esatia, hau, noiz zabaldu duzu?
Oinala biegun, jo, eske hori ez dakit. Bai. Hori bai inbarko luketela, ero... Erantzun gizuna dabe, bai, apurat, sagardoa freskua eta ona ukitzia, eh? Bai, bai, hori nik ikusi dut, noiz esan zen, ez da izeta gernatara jun, eta lagunak eskatu zuen, ba, jun, zerbait hartzen da, kalimotxo eta eskatu zuen. Bai. Eta hartu, eta litroko botila Coca-Cola na, kruz, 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 ireki eta trototototota bota zion. Claro, botila hori, ja geratzen zitzaion, ipurdila, hau da. Ja hortik eta zituzten batzuk. Ba, horrek zeukan indarra, bai. Ba, hartu eta berestea esan, zeukan ez gazik, ez ezer. Eta hori ere, ba, ez dakit, ez? Ba, honekin nik uste berdina, ez? Ez da oso itxurosua, ez? Ez da oso itxurosua hori. Ez, ba, hori da, ba... Ba, esaten bai azu, baina litroko botila, ozan, litro erdikua izango bazan be, ba, bueno, ez zaiti iruditzen, ez, gaur egun, ba, ez, tamaina, azkenian botila horiek tamaina daukate, ba, kalimotxo bat diteko neurri, ez, hor da, kalkula horri den da, baina hartu eta handik eta zion, da, esan zion, pitu, probatu, zeugan ez, gazik, ez, ez, eta zagardoakin berdina, bez, bauzu, ba, eguni, o, momentu hortan gero, ez da, izen bate, poteta ero saltzen, ba, erabilizaz hori txorixo batzuk egosteko, o, ez dakit, jatetxia pintxo eta tatzen baditu, noski, ba, ero, etxekuek erateko. Etxe honetako, nire lagun batek, etxe honetan lan itxen dauen lagun batek, ba, euka taberna bat, bai. ETB-eko lagun batek, eta taberna horretan, ez da, jo, zerbitzari bat hartu dugu, bai. Entzau, ba, hori, hori, uste temen konta honela, 43 kola, mesedez? 43 freskagarria atzetan, bai. Kola freskagarri. Berta, hiru atera zituela? Honek nahi zen, kubata bat, 43 bai. Kolana. Ah. Eta bestiek zerbitzariak hasi zen holan, 43 edalontzia ateratzen izotzakin, eta bestiek zen, baina, zer zabiz? Eta hori, ez da zazu eskatu 43 kola da, bueno, zin maz, txiste bat, baina benetan pasazan. Bai, benetan gertatu zen, bai, nik hori daukat nire kuadriakoa, Ameriketatik etorri zela, 15 urtekin. Eta zekien euskera eta inglesa. Bai. Han jaio zen, aita da puntista, eta tabernaten hasi zen lanean, eta borri ba, ata jazu estornia, jun, eta herramienta kajara jun da. Bai, zera. Hori, serio, serio, hartu eta, ez, serio. Eta handiena da, nahuzi gizon adineko bat, atalek farias bat. Fariasa. Olan behira, Ira, ira da. I, botella zelangoa da. Aiene. Eta, hola, ba, karo, baina, berak... Ez asko irango karo, ba, berak, ez, bueno, ba, a ber, ikasten, orduan ikasten, da, diru batzuk atatzeko azte ukartan, beste kuadriako baten, eta bernara juten zan laguntzen barra, eta holako anekdotak dauzka, bueno, be, oie die kontatu dizkigunak. Ez dizkigunak kontatu egongo die, beste dozenak batzuk. Sekretu batzuk egongo die. Ba, seguro. Bueno, hemen txegure horri badabiz idazten Arbelian. Orgasmoa, karo, orgasmoa. Eskatuko zioten, esan, oza, bega, guazen, etorri atzak aldea. Hori zan, hau, murtxikan. Platanito. Zan murtxikan likoria eta holako zuku bat, ez? Ba, danak oso gozoa, hau da, platanitoa moduan, likor berreta irua, erori, eta mostoa. Boatxa. Eta bestia zan, limoia... Horrekin, beste bai. Horrekin. Bueno, hementxe, kombinatuak utziko ditugu alde batera, eta jarriko gara gure parmillanaekin, eta gure parmillana hementxe doia. Saltzatxo bat, honeia turmisa, hau, turmisa eskatzen dabil. Birrintzia eskatzen do. Hementxe, gure gazta krematxua gordetzen, eta hementxe jarri do ura irakiten. Zehentxe, inbidoguna da, albaka ostoak galdarreztatu. Bai. Hau da, bakarrik, klorofila nahi dugu mantentzia, gero inbidugu olako albaka olio bat, olio berde bat, gainetik botatzeko, oza, altza bat edo. Osa, sartu eta atera. Sartu eta atera, bai. Ah? Orduan. Horregatik izan dituzu zenbatu, eta nik esaten, ba, gero gainetik jarriko dio, ero olako bat edo, da, ez, horretako da. Dana neurtuta, bai, gizu. Vale. Oso ondo. Eta gero geratuko da, ba, hori, albergini afrikitzia. Eta? Hau, hemen gabizlako gu kontu kontari, baina, bueno, etxien be, azkarra uiteko aukeria, lasai badagoela, eh? Bueno, eta astiro. Astiro, bai. Ba, polikia, bai. Kontu kontari bili. Bueno, ba esan dakoa, zagardua, bueno, aurki torriko da. Hemen txotxe garaia, eta, bueno, Hernan eta Astigarra eta inguru jendez eta beteko dira. Hor esatik gara bakarri, ba, bueno, errespetuz joka desagondanak. Jendea, bueno, ba, bai, hemen jendea parrandan juten danean uste du dena libre dala. Eta parrandan, ibili algara, baina beti, ba, bueno, ni suertatu izan zaidalako Hernanin bizi nintzenean, bueno, ba, umekin egon arratzaldean kalian, da ikusi gauzatu esatu zo, bineo, bueno, ba, kontu bisatekin ibili, eta bota juerga, eta
eutzi diru batzuk hemen, ondo etortzen dila bertako ba, tabernarientzako eta, ez? Oi, herritarrentzako, bai. Baina respetuarekin, mesedez. Hori, June, makillajekoa erranikoa da. Ba, eh? Eta erraniko lehen itzen zabien, esaten zuten, ba, bera nerabia zanian daolan. Ba, bueno, nerabientzako bai, beste joeten ziren olako auzo batera, kanpoaldian da nitsi zituzten, ba, bueno, ba, bere juergak eta bere gauza, ze azkenian, bai, ba, hori, ez, hango gaztiek ez daukien undik urten, ze azkenian taberna horreko bai egoten die. Tope? Topera, ez? Topera. Ba, gurea, hori nian nahiak egiten, San Ferminetan da, dana martxe iruñate, ba, normala da, modu, dana, lepo, bai. Nata. Bueno, ba. Turmisa, bi aldiz hartuko, vale. Hementxe, olixo... Hori berde batengo. Bai. Hori egin jau txorien behin baino gehixautan. Olixua gatza eta albaka. Albaka bebai, galdarrestatu esposuen nahi, holan zuzenian sartu zeike, baina gero kolore berdie bat joen ingo jako. Orduan honekin mantendu ingo da. Eta, hemen txabau kau. Txun txun. Txun txun. Hau, bon. Segitxuan ingo da. Eta ba, hau kau, saltza txuria eta saltza berdea, ba, hau kau, gorrixa falta da. Bai, eta gero doa, gainetik hori ez? Zelako euskalduna gaurko errezetia, eh? Abertzalia, oso, oso. Bai, atzokua Katalunia aldekua. Atzokua Katalunia aldera botak gendu, da gaur Euskal Herriera botako du. Eta gero ni nireakin, ba, ez da, zaitzek, koloreak egin esan ez, niko marriska geratuko zaitasuntu, eh? Da, bueno, txokolatia dago tartian, orduan txokolatia tartian badago, inorrezak ejatuko hemen. Bueno, hemen txe, gure... Olixo, berdeska, berde, argia. Eta, hau, bitxu, ez do garbitxuko ze, honek daukat albakan zaporia. Eta lehen esan dutzu. Hori, pentsetan egin nahi zain. Bitxu, albaka hemen jarri nahuen, beraz, hau jarrikot, maolako bototxo baten. Katillo baten, txikia guan, handia, ba, txikia guan, behar zen duen. Ero ez. Zein, ah, hau jarteko. Hori jarteko. Pentsetzen nahen, hau birrintzeko tani esaten nahen, mono motu, hain txikisa be. Eso, eso, gainak kolore berdearekin. Ai, da, eskura aukindu da, lehenengo, patria. Gero koiararekin hartu alizateko. Hemen ze ondo geratzen da. Oso ondo. Oso ondo. Ba, behitxu, egin gau. Igual, etorriko gara, hau dena garbitza dutenian, eta etorriko gara hau birrintzen, ze augur otolan. Vale. Beste lapikotxo baten atara, gero hau frijitxu da. Biot, apur bat dana garbitxu. Betxu, alberginia injoguna da zabaldu berritik, bai. Oran mosketak emoan gero laukixak ataratzeko, eta alde bisetatik frijitxu orduan. Hemen txek, gatzapurtxo bat, eta ingo, betxu, bueltia emoan. Eta hau, ui, oiuka. Oiuka. Hola, bieda. Bai, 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 hor gaina, gatzakin ura ataratzen zaio, pixka bere ura ataratzen dio, eta... Bueno, jetxiko txau. Oso ondo. Eta gugango da, gutxinaka, bueno, frijitzen konfitatzen jarri ezaten denporadan, vale. Temperaturan berez apurtxo bat igokot, batetik beratzira bostera, vale. Eta holan hartukot. Eta norbait nahi badu pixka garbiago, labean eroitea daukau, vale, bai, bai, ez? Bai, bai, keria, badau. Eta orduan daukau saltza berdia, saltza tzuria, eta ikurrineko saltza gorrilla falta da. Berez, hemen gogoratzen dutzu egu, indogula tipulakin, alberginiakin eta tomatiakin. No. Beraz... Bueno, ba, gu gaur, badakizu hemen, gure gidoileari eta behin baino gehiago itzein dugu, gure taperre eramale profesionala, gure hemen gozobrak eramateikuna, eta berako nartzen du, bera etxean oso abila ez dala zukaldean, eta bota digu, baina zuek ere perfektuak ez eta izango eta utzak egiten dituzu, ez? Da, ba, bain oski, gu, zukaldean aritzeak, ero edo zertan ikiak, dana perfektu ez dateatzen, eta utzak behin baino gehiotan inditu. Bai. Berak adibide batzu jarritu ala ere, adibide moduan, ni harritu eta egatu nahiz. Kaskarrak badia. Presio eltxe bat gaizki itxi, eta ero presio eltxeak lehertzea etxean. Behitxo. Nik hori ezagutzen ditu, bo, egia da bi kasu eta entzundakoa dira, eta ba, egia horre ikertatu alda, tutua zikine izatearen, presioa ez da lateratzen, da hori. Baina holan lehertu, ba, ez dakit oso ohikoa dan. Azukrea gatzarekin nahaztea. Egongo da, gertatzen, ni testura ezberdina da, bai. Baina egongo da jendea, ba, holako utzak ero, bai, baina bueno, izan alda, gertatu alda. Bai. Normalan toki ezberdinetan izaten ditu. Hori zan da, ondo da? Hau, oso ondo doia, igual, pinotu pare bat emongotzau geixau, bai. Hau, betxu horan garatu behar kurruiskari, baina barroti bebai egin ja garatu behar orduan. Honei, fongo gara, ba, emoten bultak ze beste akatz. Ez, ba, beste bat olioarrekin erretxea, baina hori ez da utza erretzea, ez da utza horrekin. Atzamarra hemen sartu,
Ba, erreko. Ba, oin bertan nola esartu tatera nintzen erreko. Gainera hori eskero bai. Eta ero, pasta ero arrozak gehiagi ero gutxi egitea. Bueno, hori be bada, izan alda, arroza batzutan geratu alizan zego, ba, lehen guen itzaiten gana arrozan utzak ero hor, baina horrena eltzean eta geratu naiz, pixkat, ez da dit, eh? Hori utza da, nero. Ba, ez dakit zeakatz izango dan hori. Gero gatoz, baina ze daukat notizi bat, hau dala, sudurra tapatzeko, eh? Bai? Bai, bai, ez honegatik, eh? Notizi gatik. Bueno, ba, ontsa kontako estazu. Bueno, hementxe ibili gara apurtxo bat lehortzen, honek alberginiak, eta ontsasiko gara osatzen orduan, behitxu. Hau izango da, oinarrixa, eta lehen, esan dutzueten bezala, lehena? Tomatiana, eh? Tomatia eta, bueno, eta, berezta, tomatia eta alberginia. Bez, hau izango da, oinarria. Gainetik joango da, gazta birrindua, vale. Eta... Ba, saltza pero... moduan doala, kasu hontan, ez? Ez. Eta gazta birrindua bebai. Ah, gazta no. Birrindua bebai. Olan, gazta apurtxo bat. Vale. Eta gero gainetik beste bi saltza. Eta gusten da bitartean igual hola, notizia bat zaukatzen. Hau jatakoan berako egiten du honek. Kontua da, Atlantatik, estatu batuetatik, zetorren egazkin bat Bartzelonara zijoan. Ordu betera buelta eman behar izan zuen da Atlantara jitsi zen. Ze gertatu zen? Ba, beraien, bueno, hango bidaiari batek kriston berantzakoa zeukala eta eusten komunera juntzen korrika, eta ezin eutzi, eta pasillo guztian utzi zuen olako txorrostada marroi bat. Claro, hartu, eta komunera nondik juten da, segi marka marroiak, hortik. Eta hartu eta... Hala, hau bezala izaben, ez da? Hori ba, hori da! ba, praktiko. Bueno, ba, kapia... Kapitainako pilotuak esan zuen, ba, bueno, hartzegoen usaiagatik eta hori... Arrisku biologiko esan zuen, egon alzela, eta bueltatu inzien, eta garbitzera, garbitzu zuten, eta ero, bidaiari gata zituzten danak, eta ero, berriro, behiratuko zioten, bidaiari horri dana garpegi batean, zaten, zuatik iru ordu berandu noa txea. Iru, ero bost. Iru, ero bost. Bueno, ez dakit biberoien gauzia ideia ona izan dan. Zeune bebai. Baina, Patri, atzo egon ginen itzeiten, eren egon. Akatz. Kakotxa artean batzuetik asmatu izan diela errezeta batzuk. Ba, agian honek behar zuena zen, horrelako txorrota da hon bat, albakana olio, eta honekin, oin asmatu duzu agian 3.0. Ba, 3.0, ziur baiet. Hombre, baiet, ba. Bueno, alatabe, hemen txegure kremia, hasiko gara ataratzen, gero argazkirako jarriko poli-politz, baina holan geratzen die gure, bueno, parmillana, albergina 2.0 erara. Hene? Jango hu? Azalata guzti. Bai, mesez, jateko adalako. Ez, yes, jendea batzuk. Man. Bai, bai. Jendea guztatzen dako kentzia eta. Albergini azala, kuiatxoana bezala, janiten da. Bai, jangarri xa da. Eta gainera ondoko zinago, ondo frikitu gugu. Eta hau, azal. Gabe, azalarekin. Gozoa, bi honek gaineko krema guztiagoak oso ondo behatzen zaizkio. Bai, ez da, da hori nesuk, ze resta dagoetzu, barikurago? Ni ere, ba hori, bidaiari honek bota zuena, bantzikoa, marroia. Hala. Bueno, Patri, broma zan, ez? Txokolatearekin ingo dut zerbait, eta, bueno, lotu nahi izan dut gazkineko konturrekin, baina ez. Ingo hituguna da horrelako txokolatezko kausera batzuk, buñueloak erozaten dana, eta harin-harin esango izu nola dan, ze presa dukagu gaur. Esne gaina eta patxarra irekingo ditut, eta hori txokolatearen gainera bota. Urtu ingo dugu ondo, eta gero gurina botako dugu. Hori ere urtutzen denean gogortzen utzi eta hortik bola batzuk atarako ditugu almendra txigortutik pasatu eta izozgailuan sartuko ditugu. Izoztutako bola horiek pasatu hori horretatik eta frijitu ingo ditugu. Gero azukrea utza gainetik eta listo, kalisto, esaten dana. Esne gaina, hau da, eskenean, legun, ingenuenean hori nola da? Oinarria da, trufa batzuk egiteko oinarri berdina. Mm-hmm. Hau da, esne gaina... Gero, patxarra, arrona, patxarra nahi duzuena bota. Eta honek, irakiten duenean, botako du, hemen, txokolate zatitu. Hau egiten duenean hartu, eta tableta holan, ta!
eman, ez da labanakin ibili behar, eta gero, adaska batekin, rarrarrarra, nazi ingo dugu. Oso ondo. Honek esakutzen dira, bueno, buñuelo moruan, baina guk, hori kruspetak edo kauserak, aldien gozuak, kasunetan bezala, ez? Txokolatez guanik ez ditu probau, baina, bueno, tradizionalak probau ditut. Bai, makaia banak eta beti tipiko, bai. Gair, gaziak eta... No, mentxe, txorien egin zan, oindala amalurte, bai. Xubarin txaustik inzaren Iker Martinezekin batzuk odolostianak, bai. Eta gero zerbitzen zabein oran Gernikako piperrekin, beraz, bueno, gazixak be, inlegin geike, joan zan urtean, bai. Zigorrekin zauen hau bakaia guanak. Tipikoa. Eta hori, bueno, gaziak zein gozoak, oso goxuak. Ba, eta kuriosu da, aste santutan hartzen die. Bai. Penitentzia itxeko, ba, bueno, ba, purtxo bat... gozotzeko edo, eraman garrixaua itxeko edo. Baina, kuriosua da, jatorrian behintzat gu pentsatu kristaua dela, baina berez jatorrixa da sefardia edo moriskoa. Ah? Bai, berez, bitu, bueno, hor, erlijio kutsua badauka behintzat. Bai, bai, eta esatiz, normalean gehiago jura dugu gazia, baina honek gozoak egiten dira eta normalizaten da gero pasatzia horako gore batetik azukrea eta kanelatik, eindakoak. Eta hori bai, hemendik aurrera hau probatzen dituzunean, ja besteak ez dituzuen nahi izango. Txokolatezkoak? Txokolatezkoak dastatzen dituzuenean, sentitzen dut, baina besteak gehiago ez dituzue jango. Bueno, eta hau die, bueno, ba, solarriak, hor bi arrautza puskatu ditut, bai. Gero horri botako diotoin. Urrengo osagai likidoa izango dela. Nahi duzu laguntzeanik? Ura gazarekin, bai. Ez bota dena. Eta gero, azukrea eta legamia hartu dut, baina okindegiko, ogiaiteko legamia erabiliko. Zutza da botako. Ez, esan, erdia, horren erdia bota. Bala xe. Bai, adaska. Eskerrik asko, zabaldesak inimin hau, baina. Bai, adaska bat hor. Eta guk hau ingo duguna, hau da, betiko oinarria trufak egiteko, txokolatezko trufak, jain batetan inditu txoriene, hau ekero, oin gurina otako dio, gurina otza, eta hau urtuko da, eta hau usten duzu ekero gogortzen, eta eroko jara batekin hartu, eta nahi dituzuen, pasaren dituzue kakaoti, pasaren dituzue koko birrindutik, pasaren dituzue jengibretik, olan zerbait limaktik, zerbait berezia, azukrea, barrura ere. Azukrea. Barruna, gogortuta geratu zaigula. Eta legamia. Bai. Dana? Legamia dena, bai, neurtuta daukator. Sortzi gramo, gutxi gara dela erongo. Osondo. Hemen, hau, oskaiura jun beharko zan, oin, oskaiuan bola batzuk atarako genituzke, bola batzukein, eta bola horiek, hemen daukat, almendra txigortua eta txikitua. Hemen dipasako genituzke, eta izos gaiura jun behar dira. Hau da. Zugia ingitxo zuen. Bai, bai. Eta horrek bere horretan bebe izanemoko ziren, zolako trufatxuak. Izoztuta ez. Horrela? Ez. Hauek izoztu gabe horrela, zora garri daude. Hauek horrela jat izango ziren trufak. Betiko trufak izango ziren. Baina gu ingo diguna da honi, oin? Hemen, ondo nabil, geixau, geixau. Oso ondo. Irina bota. Hale ba. Nazi ondo. Eta gero, horrek utzi behar dugu pausatzen ordu erdi ero ordu bat. Azkenean legamia dauka eta gure nahi duguna da, ba hori martzen dutia. Pausu hori ere eman dut. Hemen nina behil tontuan parela nia. Ez, haude erakusten, erakusten ari gara jendeari nola egiten diren gauzak, Patri. Gara, pausu, batzuk ekusi behar izaten dituzte pausuak eta gu. Ez zinen fidatzen da, esan dozu, bueno, ingot. Azaltzen baitu, ba, espada, azaldu egiten ditu. Eta horretik zan dizut, hemen ikusten zu pixkal lodia daula. Bai. Orduan, ura gazakinek, ez erabeli hau gaseosa, horrek azukera dukana gaseosa, ez erabeli hemen, eh? Ura gazakin. Hau, ikusten duzu, ja, nola hemen, burbuiak eta inda dauden. Bai. Bueno, ba, orduan. Hemen dik, pasa. Kendingo dugu, gehiagizkoa. Hone, bitu, urpizka gehiago hartuko zuen hobeto, eh? Eta... Hone, dipsioa falta zeio, eh? Olioari. Olio berotan, hauek frigitzen jungo gara. Oliba olioan. Bai. Baina, suabe bat, eh? Suabe bat, ez erabili horako oliba olio virgina ez... 0,4 edo gradu bateko. Hori da. Eta... Jak, mitxego da puntua. Frigitzen jungo dira, eta jun behar da, beroegi ez da egon behar, ze beroegi egiten badu, kanpotik gorritu ingo zaizkigu, azkar, eta gero egin beharko genukena, kanpoan itxa utzi, eta utzi pixkat barruko txokolatea, ze barrua, honen bihotza, izostuta dago. Orduan, bai komeni da, ez oso temperaturatuan, ja, guztuzun nola flotatzen duen, txak, horrela,
eta frigitzen jungo gara. Hau edanak, beste lakatuko naute lantaldekoak, eta behin frigituta dauzkagunean, atarako itxugu, azukle auzpixka bat, eta... Barrura. Barrura. Dina, erdian, azukre bizkagat, eta listo. Hau berez, egon barra, barrua holan bizkat, ez likido, likido ez. Krematxo. Baina bai biguna. Hau, seguretako gutzeko zu. Ez, ez, ez. Ez da lako kabitzen. Ez da lako kabitzen. Eta hemen dauzkazue gure txokolatezko kauserak. Olei. Zein, goberdikik moztu edo golan, zuzenien? Zuzenien, zuzenien, eta... Arrazoia, eh? Txokolatea. Zein hona dan txokolatea, beti bai, txokolata. Eta ez dugu bestio jango. Nik honek nahi xobitxut. Etxu, irri farre bat, botako. Agur. Hala, azteren erarte.